Iteizko elkartasun taldea sortu genuenetik, gure helburu nagusia zen obrak bertan bera gelditzea. Hasiera baten, egiten genituen ekintzak, obretan egiten genituen ekintzak, lortzen zuten, igual ordu batekoa atzerapena, bi ordukoak, egun batekoa gehienez jota. Konturatu ginen, hau zela benetan bihotza. Osea, nolabait, kable horiei gabe ezin zutela ezer egin. Eta hortaz konturatu ginen, bi aldiz ekintza egin genuelako kableetan bertan, joan ginen kableetatik, eta zintzilikatu ginen hamaka batzuen bidez hor egon ginen ordu desente. Orduan, karo, biztan da bertan bera gelditu zirela obrak. Eta orduan konturatu ginen, jode, mozten balin baditu kableak, asko zez geldiketa handiago izango da. Eta horregatik hanburatu zitzaigun. Ulertu behar da zertarako balio zuten kable horiek. Kable horiek nolabait eusten zuten blondin sistema. Blondin sistema horrek egiten zuena zen hormigoia batetik bestera garraiatu eta ordun askatu behar zuten tokian zabaltzen zen behitik eta botatzen zuen hormigoia. Ordun karo, hori gabe ezin zuten presa egin. Eta orduan, gure harridurarako, azkenean, jakin gabe, lortu genuen desenteko atzerapena. Gure ardura importantenetako bat zen, inor kalteturik ez suertatzea. Gehien bat hori ikusita langilegoak eta hori langilegoa bazeola behian eta oso arriskutsua ze tonelada asko lurreratuko zirelako eta bar, eta orduan ja ziurtasun osoa genuenean inorrez zegoela lanean, orduan horre erabaki ginuen horre egun hortan egitea. Guretako betidanikan oso importantea izan zen hori ez, esatea gu ekintza zuzeneko talde bagara eta nolabait desobedientzia zibilaren testu inguruan kokatua eta gainera hasera-haseratikan gure ekin molde bat izan zen hori ez, ekintza guztietan hor bertan gelditzea ez. Eta orduan, karo, baina hori nolabait komunikatu behar zen. Eta nola komunikatu? Karo, bideo garai hartan, bideo gintza ez egon horren garatua, baina azkenean deitu genituen hainbat kazetari, garai hartako egunkaria eta Egara, gero ere etorri ziren beste medio batzuk, eta hori. Horien bitartez eta gero gu geuk ere egin genituen hainbat persona batzuk ere kokatu modu estrategikoan mendian, eta nola bait, sekuentzia guztiak grabatzeko eta hortik ies egiteko nolabait Guardia Zibilen kontrolak eta saiestuz. Hori oso importantea zen ere. Osea, nolabait irudi horiek nahi eta nahi ez atera behar ziren ongi, ez? Egun batzuk lehenago jaso genula bisua, aurrikuspenetan genuen, eta hori egun berezia zen, Astesantuko ladun bat, ze berez ni ez nintzen hau gizarte saila zen, ez, ekologian sartzen baizen, eta nik ez nuen saila horretan lan egiten, baina ladun bat horretan niri egokitzen zitzaidan lan egitea, eta orduan hori pagenekien ekintza bat egongo zela, ekintza zuzen bat izango zela, eta orduan ikustu dut bezperan egin genuen hitzordua, eta hortik barna eman genuen gaua. Eta, bueno, nik urduri eta arduraz bizi izan nuen, ez? Eka, genekin ekintza bat egongo zela, baina ez nolateako zen, nola bukatuko zen
Orduan, hori niretzat garrantzitsua izan zen, hasieratik geneukan hori ze garrantzia zuen irudiak izatea, ez, ekintza garbia izan zela erakusteko, orduan hori oso ongi pentsatua zegoen, no, ekintza egin bezain leister kable musketan argazkiak atea ziren korrikalari batzukin mendiz, eta gero, kado, baita kazetariak eta argazkilariak izatea bazen nola baite de babestea, ez, solidarioak, ze bagenekien, zinpeko guardien eta guardia zibilen erreakzioa etzela goxua izango, ez, eta lai izan zen, ze kableak moztuta, ekintza oso azkarra izan zen, pade bat minutu, eta gu pixka bat aldendu ginen, aldapaga gorantz, han, eta orduan bai, ba nik uste dut orduan solidarioek adrenalina guztia askatu zutela eta egin zute izan zuten ba pozizko reakzioa. Bueno, esan behar da solidarioek hasieratik izan zutela ba beti umore ukitu hori, ez? Eta gau gau eta goiz hortan zuten buzoa jaiantzita ere hori zen langile buzo bat itoizko desetainkutzak zioena. Eta orduan bueno, pues izan zuten holako post-lerketa bat, baina bueno, gutxi daun zuena, ze bertan gelditu ziren eta laizterra agertu ziren zinpeko guardiak eta guardia zibila, bereziki zinpeko guardia zeuden bere honetik atedata, kada nik uste dute de obrak zaintzea beraien ardura zen. Eta iritsi orduko hori, pues hasi zen tratu txarra bortizkeria eta lurrean etzadazi zituzten eta esan kupidari gabe jo zituzten eta gu biz... Zuen aurrea. Bai, kado, ze beraiek ere agertu zidenean da ikusi zutenean ze jarrera zuten, pues baita ez hori zen espedo genuea, esan zuten prentsa argazkilaria gaude kontuz nolabait, baina bueno, ez zituen gehiegi babestu, ez? Hala ere, bai, jo zituzten, gero egon zen olako elemento psikologikoa ere, bai, ez, gu agertu orduko esan ziguten hori, ez, que habeiz matau onkurrela, edo, eta ni egia esan izutu nintzen, kazetari gaztean nintzen, da, eskerra bat zegoen bete dano bat, eta esan zuen, lasai, hau, gerra psikologikoa da, ez, hain zuzen ere, ladun bat, azte santuko ladun bat hori, aukeratu zen ziurtatzeko etzela, pues hori, ez, inori etziotela kalterik egingo. Eta hori, nola edo hala azken irudi batzuk ere atera ziren, hau da plataforman zeudela solidarioak eta lurrean etzan da, eta kado, kontua da, eskerrak norbaiti budatu zitzaion, hori, pues karrete, ari gara garai bateko argazki karrete klasiko, ez, eta pila bat eman zitun, eta orduan, bueno, balio izan zuen funtzio dibete zuten, ez, hau da, zinpeko guardiak eta etorri zirenean, bere honetik atea eta, pues, hasi ziren karrete guztiak txikitzen, eta belatu nahian. Azkeneko biak, hori, titi zorroan sartu nituen, ze emakume bakarra nintzen ekintzan, eta hori behintzat errespetatu zuten, ez? Ni ez ninduten ikutu, ez ninduten miatu, eta hain zuzenek edo ja, goizko kuartelera eraman gintuztenean, ikentzun nuen telefoniotik aiziela Guardia Zibil emakumezko bat eskatzen, ba, ni biluzteko eta miatzeko, eta orduan bain ni joan nintzela, bidaioz ba, agoitzea pentsatzen nuain da, bain sekulako belarrondoko emango diate. Eta orduan eskatu nien mutilei hartu zuen rolloak, baina inork ez zituen hartu, baina bueno, zorionez etzen ezer gertatu ze, nik uste kuartelera iritsi hortuko han zegoen gizon tenientea edo beste jerarkian godago zegoen norbait eta nik uste dut adeku lortu zuela, ba, prentsa denboa gehiago horreten hitzea itxusi gelditzen zela eta bai, ordu erdi da edo askatu gintuzten. Gude sorpresa, igandean guk jai genuen, astelenetan ez delako egunkaririk ateatzen, eta astelenengo izan joan ginenean, hori ba, ikusi genuen, sartu zidela, eta bueno, pues, falta zien, ezken nioen balo da hundiko ezer, ez, baino kasualidadea, falta zien argazki rolloak, ordu nik uste dut irudi bila joan zidela, itoitz geneukan itoizko koordinakoaren txosten lodi bat, ez, teknikoa, falta zen hori, eta gero grabagailuak, luma, balio handi gabeko gauza, baina bueno, garbi dago hori, ez, lotuta zegoela ekintzarekin, eta gero, nik ez daukat hau esateko oinarririk, baina bai garai hartan iturri polizialunak zituen kazetari batek esan zian zesiden kontua izan zela, ez. Bueno, eta baliteke...
Bueno, pues epaiketa guztiz politikoa izan zen, epaiketa osoan zehar ibili ziren ba zigor ejemplarizante baten bila, baina claro, hori lortzeko pues legalki bazuten arazo bat, ez? Claro, guk ekintza egin genuen lan tresna normal batekin, bai. Orduan, claro, ez genuen lerkaririk erabili, ez erretzeko sustantziarik. Orduan egindako delitua gelditzen zen dainotan, ez? Ezen estragoetara pasatzen. Orduan, claro, aurrekari penali gabe, pues ez ginen gartzelara joaten, ez? Orduan hori haiek ezin zuten onartu. Orduan haiek zer egin zuten? Pues jarri zuten fokua ekintza egin ahal izateko zinpeko guardiari egin genion 4 minutuko erretentzioan, bai? Orduan horrekin eta aspaldiko jurisprudentziaren batekin eta pintzekin hartuta azkenean lortu zuten bahiketa leporatzea, bai? Orduan, bahiketa behin leporatuta, orduan sartu ziguten ja 4 urte eta 10 hilabeteko gartzela zigorra, hori alde batetik, eta ekintzan sortutako kalte ekonomikoengatik eta erantzunkizun zibilaren aldetik 2.000.000 euroko isuna pagatzera ere zigortu gintuzten. Bigarren zigor horren aritik, nire kasuan, pues 2008-tik soldata enbargatua dut, eta hori, ba, besterik ez, ez, 25 urte pasata gero, pues oraindik ere errepresailatu politikoa garela, ez? Eta hala sentitzen gara bederen. Legitimitate guztia guk geu genuen, eta gainera estatuak emanda. Ze, karo, ez da aztu behar garai hartan auzitegi nazionalak hau ilegaltzat eta nulotzat jo zuela. Gertatzen dena da, lanak eten da, galerak izango zitu, bueno, galerak edo ez irabaziak, ba hori konpensatzeko 24.000.000.000 pesta ezarri zion baldintza gisa koordinadorari. Eta orduan, claro, esaten genuen, hau lapurreta itzela da. Orduan guk askotan txantxetan eta esaten genuen. Gu gara auzitegi nazionaleko nolabait beso eragilea, nolabait esan. Ba bueno, auzitegi nazionalak esan izan badu hau ilegala eta zera, gu gelditzera gatoz. Eta legaltasun guztiarekin gainea. Eta baina bueno, ez zuten nola hartu, biztan da. Pues ekintza egin ahal izateko izandako arrazoiak egia esan eta zoritzarrek ez dira asko aldatu, ez? Itoizko urtegiaren proiektuak suposatzen zuen ba sekulako atentatu ekologikoa eta soziala zonalderako eta hori ja mina egina, ez? Eta bueno, bi balaretan pues hori, pues eriotze zauria izan da, ez? Ze 9 herri desagertu ziren, 3 abesgune natural desagertu, hegaztien bi zonalde berezi ere desagertu, eta sozialki edo pues kriston kaltea eragin duena, ez? Hau arresi fisiko bat izateaz gain da arresi psikologiko bat. Ze zonalde honetan herririk handiena da Agoitz, eta lehen Agoitzetik pasten zen errepidea, eta mundu guztia pasten zen gure herritik, eta bazen nolabaiteko harremana eta erlazioa jendearen artean. Gaur arras saia egiten da, eta ez bakarrika errepidearen gati, baizik eta denaren gatik, ez? Ezkenean bertsio ofizial hau da, pareta, ez? Eta hau, urtegia, orduan, orain, pues hori batzutan kostatzen zaigu saltzea gurea, ez? Baina azken finean, indarrean dago dena. Bizitzeko alternatiba bat eman beharrean, ito gintuzten. Baina bere momentuan esan genuen maitasunen gatik egin genuela ekintza, eta egia esan labur biltzeko sentimendua dela, ez? Eta nik berriz egingo nuke. Bueno, sufritu egin dugu, baina beste aldetik, asko ikasi dugu eta pertsona bezala horrela hasi gara eta bueno, nik zonaldeaz nire bailaraz maite minduta izaten jarraitzen dut. Orduan berriz egingo nuke.